Egunon, ikasle maitiok, gaurkuen, bideo honen bidez, azalduko zuen baita zelan grafikatu behar dugun olako ariketa bat, bai? Kostuen, sarreren eta mozkinen ariketa bat. Lehenengo eta behin, inbier duguna da, beti bezala, ardatz bihin, bale? Hemen dekogu bat, eta hemen dekogu beste bat. Bale. Eta ardatz bakotxari asignatuko gotagu, kontzeptu bat, bai, magnitude bat. Kasuntan, beti olako ariketetan hemen jarriko dugu dirua eta hemen jarriko dugu kopurua. Orduen, euroen ardatzan, bai, baloreak markatuko ditugu, hori izango da horrengo pausua, eta hortarako fijatuko gara ariketan eukidogun zenbakirik altuena zein dan. Eta ariketa mota hauetan beti da sarrerak guztira. Bai, hemen ikusi baduzue datua 12 milioira heltzen da, eta hori dakogun zenbakirik altuena. Beraz, hemen, markatu beharko dugu baloreak 12 milioira arte gutxienez. Bai? Beraz, nifango naz, 2 milioika. Eta hemen jarrikotzat, milioi. Holan, zenbaki gutxi hori atziko gotez. Beraz, 2 milioi, 4 milioi, 6 milioi, 8 milioi, 10 milioi, eta 12 milioi. Hemen 0 markatuko dut, eta kopuruan dakigu enpresa honek 20.000 ale edo unitate saltzen ditula. Beraz, hemen markatuko zat 20.000, hemen markatuko zat 10.000, eta horrek nahikoa dekot. Bai, printzipioz. Orduan, behin hori markauta, erabiliko dut kolore urdina sarrerak irudikatzeko. Eta sarrerak dakitzuen bezala, hasiko gara beti 0-tik, bai? Azkenien da linea ascendente bat, eta nik zateaz naz 0-tik, nik 0 unidade saltzen badot, 0 unidade rekaudatzen dut, ero sartzen da enpresan, bai? 0 euro sartzen di enpresan, 0 unidade ekoizten badot, bale? Baina dakit baita, nik 20.000 saltzen badot, bai, enpresan 12 milioi euro sartuko diezela. Beraz, 0-tik abiatuko naz, eta 20.000-aren parien, 12 parien hortzen punto 8 marraztuko dut, eta hori nikotena da hemendik marra zuzen bat, bai, horraino. Jak, horrentzi. Eta hemen jarrikotzat, hauxe, marra urdin hori, sarrerak diela. Sarrerak. Bale. Eta honiko dugu kostuena. Kostuak, oso txungua diezenez, kolore gorriz marraztuko ditut. Bale? Kostutan, esaten ginen, kostu finkoak eta aldakorra ditugu. Ez die berdin. Nik 0 unitate ekoizten badot, ez dut 0 euro gastatzen. Ze badaukot kostu finko batzuk. Bai? Bai 0 unitatekin, bai 20.000ekin berdin mantentzen dienak. Beraz, lehenengo eta da, kostu finko horrek irudikatu. Kasuntan, 2 milioi 400.000 diez, beraz, gitxi gora bera hemendik ingot holako marra diskontinuo bat, kostu finkoen parien, eta hemen jarrikotzat kostu finkoak. Vale, eta, oin bai, kostu aldakorrak irudikatuko ditut, baina ez 0-tik abiatuta, abiatuko naz beti hemendik. Vale? Kostu finkoetatik. Orduan, zenbateraino helduko diez kostu aldakorrak? Pues kostu finkoak gehi aldakorrak, kostuak guztira, bai, balor hortan fijatuko naz, asuntan 6 milioi 300.000, gitxi gora bera hemendik, triki, hemen ingot punto bat, eta lotuko dut hemendik hasita, bale? Beti behortik hasita ze kostu finkoak ditugu, bale? Bale? Marraztu ditugu bi marra honek, eta ontsa ditugu hemen, bai, informazio magiko pilo bat, bai. Dakigu hemen, puntu honetan, gurutatzen diezela bi marrak. Beraz, hemen, enpresa hasiko da, diru irabazten, bai. Hemen dakigu, beraz, sarrera guztira eta kostuak guztira berdina diela puntu horretan. Horrezen edo esan, hortik atzera, bai, marra gorria, marra urdinaren gainetik dagoenez, edo beste modu baten esan da, kostuak diezenez, sarrerak baina handoizauak, hemen enpresak galerak edukitzen dabil. Eta aldiz, hemendik aurrera, bai, marra urdina gorriaren gainetik dau,
hau da, sarrerak kostuen gainetik dauz, beraz, hemen enpresaia irabaziak edukitzen dabil. Vale, beraz hemen dau, puntu inflexion bat enpresantzako, eta hortik aurrera dirua irabazten hasten da. Vale, beraz gure grafikotan hauxe da jarri beharko genuken informazioa. Espero lagungarri izatea, eta zebez, asko ikesi eta klasien ikusiko dugu elkar. Asteburuan, agur!